kriston ohorea da niretzako. Ze beti egonaz apurtzu beta antolatzen, justo buelta la bola, diskursoak egiten, bebai, esaten eta aurton. Gainera, nire lan zikloa amaitzen da, gainera kultura arloan beti ibili nazamen eta holan amaitzea, kriston ohorea eta kriston agradecimiento guztiei, ezta. Herriko jendearekin eta oso ondo ibili naz, elkartekin bebai eskerrak emon guztiei, hainbat urtetan pasau diraz, hainbat persona batzuk badauz, beste batzuk ez dauz, beste batzuk ja hildire, eta guztiei eskerrak emon, errezago izan da lan egitea hemen ugaun. Beti lehenengo asmoa da, iazkoa baino hobiek izatea, beti horren asmoa egiten dugu egitaragua. Guztientzako pentsetan, da edadeko jendeentzako, umien bebai pentsetan, gazten pentsetan, hori da gure asmoa eta jai batzordeko asmoa eta hori da.